Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Urreta Lur beste saio batera, lehenbizi indakoa baserrin izanenga arraio zen Nerea Mortarenakin, berak bildotxaragi saltzen do salmenta zuzenen. Gero, Arketz Bizentengana mutuko gasun bilara alizun gasnategiri buruz hitzeitea, eta azkenik honea lesakara etorriko gaz sisio aiestaranekin hitzeitea aguakate ekologikoan ekoizpenan buruz. Nerea Mortarenakin elkartuga hemen arraio zen indakoa baserrin, berak bildotxak saltzen ditu, eta unon Nerea pixkoat akordarazteko ebai zuen historiez ze motivazioakin hasi zen eta hasiera hortan zer gordetzen den. Pues motivazioa, familia proiektu bat, 2020 urtean hasi ginen, movida unekin, eta hoixen, pixkanaka gangara gauzeko betzen, eta 2020 urtean egun ardikin hasi ginen, eta orai iruko iztu dugu, eta tartean gauz diferenteak inez, proiektu ezberdinak martxan patuz, eta horietako bat bilotx araianen salmenta eginez bai. Pentsatzen dut ja 5 urteotan aldaketa bat eman duzuela ebai hasi zinetelako salmentakin, eta orduan kontsumoa hazienen ebai hartaldea hasi behar izan zinuela, ez dakit zure ibilbide hortan emandako aldaketak badituzun kontatzeik. Bai, adibidez, oida ez, 2020 urtean oiniken hemen, afizioa zen ardatza, ez? Eta erabakia hartzen dugu, pixket profesionalizatzenko edo bideo hortan hasteko, eta adibidez eskuz deiztetik pasten gara makinakin deiztera, zirkuito bat patuz, errandatuten bezala, hartaldia irukoiztuz, eta gero nik uste dut gauzik garrantzitsuena, bidirez, bat da lehenago nabia, etxan betitik izan da nabe bat, baina lehenago zagon zuzendu behietara, ez? Nire suegurrak edo hortaz bizi ziren, ez? Eta gero behiak kendu izan zuten, ez? Bakaloka deritzen hori torri zelako, 2001 urtean, eta behiendako prestatu ezagun nabe hoi eraldatu egin dugu, arditegi bet bihurtuz, eta horren ondori izan da, bildotx araiaren salmenta, ez? Eta hirugarren kanpaina da, eta ikusi dugune da, urtetik urtera gauzek gandirela haundituz bai. Ez dakit erabaki hori hartzea igual zaila izan zen, ze esan duzun bezala gusto ziketik afizio izatea pasatu zen? Bai, hoi da, nik uste dut azkenen izan zen konziliazio familiarra edo proiektu familiarra, ze azkenean ni kasu unten abeltzaina naiz, baina ni ez naiz jeuz, azkenean laguntzarik gabe, eta erten duten bezala proiektu familiar bat da, nerekin pertsona gehiago daude lanian, eta ez hoi bakarrik, unek kartzen duena da, adibidez, aur txikek dugu, eta bertze bat heldu de bidean, orden, gainontzeko aitetxi eta amatxik ere, lagundu barri izaten dute, orden, erten duten bezala, ez dena proiektu familiar bat da, eta... Ekipo bat bezala. Ekipo bat, bai, hoi da. Eta hemen, hoixen ez, erranduzun bezala, galderei erantzuten, erabaki, bai, adibidez, haunitzetan igual nik idea bat dut, botatzen dut, baina ez nago ni bakarrik. Bertxak ere hor dire, eta bertxak ere beren opinio edo ematen dute. Eta talde hortan igual bakoitzek badito tarea bezala espezifikatu batzuk, edo egunerokoan nola banatzen duzuela nahiteko alor hortan, adibidezuk egunerokoan zer egiten duzu? Egunero, adibidez, goiz-goizan eki, laguntzarekin ardiak deitzi, nik bakarrik ezin dutelakoz. Gero ja nik pasatzen naiz deitzi eta gero makina garbitzen patuta hori dena, gero erranduten bezala aurrak badire, orden aurrak atenditzera joaten naiz, biztartean gainontzekoak ardiak bazkatuta egiten dute, eta gero ja ni librexago nagola, ja aurrak eskolan sartzen duztele, orden ardiek atra edo bai. Eta gero, salmenta zuzeneko paperak prestatu,
hartu, bezeroekin egon, marketing lana, sare soziala, kontabilidadia, paperak, telefonoa, hoi dena ere nik eramaten dut. Eta gerran, igual, pues, nire senarrak eta nire sugro, pues, gehiago pues, hartaldea gero pues, nola zainketa hortan edo pues, adibidez bakunazioak edo hortan gehiago berek buru dire, naiz eta pues, haunitzetan ere ni horregoten naiz eta pues, denen artean erabaki hartzen dugu. Baino bai, osea, lanak banatzen du. Erran igual Mikel gehiago dago hartaldean eta ni gehiago nago bai, pues, hartalde lanetan, baino ez igual sobera dirigitzen, zertzen den bezala, baino bai hortik kanpo pasten dena hor bai nire eskutik pastu barra da bai edo bai, eta nik pues, erabakik nik hartzen dut bai. Talde familiar hortaz bezala hitz egiten duzu eta bueno, umetaz bai ja hirugarrenean esperantza ez dakit oso importante ikusten duzun iguale bai beraiek kontziente izatea, nola dagoen egoera hori edo belaunaldi baten segide izateko ere bai egiten duzun umengatik edo nola ikusten dut nola ikusten duten, pues hori da, ez nik berez pues esplikatzen etik, ertainak kasu honetan, ez da sobera enteratzen, baina zarrai bai erten diogu. Pues zerbaitengatik hau egiten dugu, zuekin gehiago egoteko, azkenean berengatik edo berekin denbora pues, nik gehiago egoteko indugun pues, proiektua izan da. Egie da, pues, sakrifizio gehiago ekartzen duela, ez? Bizimodunek, ze azkenean, nik hartzen dut bizimodu bet dela, gure bizie, ez da gure bizie baizik eta dena, hartalean inguruen, enfokatzen dugu, adibidez, denboraldi bakotxan bere gauzek badire, ez? Eta, adibidez uden, haunitzetan eskatzen da, jo, besok nahi dugan, ez dakin nola, baina eske igual behar dugu belarrakin, no, ez? Pixketola, osea, berak ere ulert dezan, baina, klaro, berak badaki ni etxan nagola. Orden, bueno, banatzen naiz, ez, haunitzetan tortzen naiz kuadratik, eta no zin jauden, eta nik, non egon behar dut, eta bai, nio zaude etxan nago, eta ni nire kasuan hor duteia nik nire aldera moldatzen dut, bai, saiatzen naiz, beti ere laguntzakin. Oso politxe iruditzen zait. Eta, bueno, ja, beste gai batea pasatuz, badakigu abeltzentza estentxiboan alde egiten duzuela, eba ja postu ez dakit kontatu pixko bat zer ekartzen duen horrek. Bai, bueno, pues adibidez, gure filosofia hoi da, ez, ardiek jamar duela, nola da, pues lurrak ematen digun hortaz, ez, eta lurraren baliabideak erabili behar ditugu. Eta kasu honetan, pues, belaietako belarrak eta biltzen dugu, pues, negurako, ez? Azkenan egoen badire hilabete batzuk, non hartaldia egoten deiztekoak batez ere egoten dire barnean, baina gero ja, pues, hasten delaik ez, udaberria hasten delaik martxa hartzen, ja, kanpora atratzen dire, eta kanpoan bazkatzen dire. Logikoki, barnean ere segitu barra da bazkatzen, ez da bakarrik belarrakin bazkatzen haziendak, behar dire, pentsio naturalak, eta horren aldeko apostu egin dugu, ze gaki dugu ja, urte etxo bat edo, no OMG edo transgenikorik gabeko pentsioak erabiliz. Eta guretako, igual, garestiago da ez, erosteko orden, baina guretako da ziurtagiri betez, eta batez ere kontsumitzailean dako. Azkenen jaten dugune, jakin behar dugun nondik heldu den. Eta batez ere haragioi, kasu honetan bildotxak azitzen dire beren aman esniakin. Hoi ere da punto bat nik uste dut azaldu barra dena. Baina, klaro, ama horrek edo ardi horrek zeian duen, nik uste dut garrantzitsua dela, eta hortaz saiatzen gara esplikatzen, kasi gehiena dela forraje etxekoa, naturala, eta laguntza gize, hartzen diogu transgenikorik gabeko bertze konposto bat, bai. Eta dena egiten dugu, hoi kartzen dugu kanpotik, bertze denek bezala, baino beti ere gure etxeko belarra analizetuz. Ordu igual kalitate hori ziurtatzeko ere bai hartzen duzue kontun asko zaintza eta elikadura ematio igual faktore garrantzitsunetako bat bezala ikusten duzu ez? Bai, dudik ezin, nik uste dut dela ardatz garrantzitsu bet, horrekin batera animalien ongizatea ere bai, hortan ere bai, adibidez neguen uri potenteak iten duela edo hotza iten duela, ez dugu, estentxiboan alde iten dugu, logikoki, baina ardi ere zaindu barra dugu, ardi badakigu dela animali bet, gora bera uniztuela, eta batez ere denbora hotzakin eta hoi, sufritzen duela edo denbora txarrakin orden ongizate hori bermatzeko barnean edukitzen dugu. Baina, gero ja hona egiten duelaik kanpora atratzen dire, eta gero uden, logikoki, hemen larretan eta ibiltzen dire bai.
Bai, aipatu duzu irabazgarritasun hori igual askoz importantegoa dela egitan kalidadeko gauze bat saltzea eta ez beitzea hainbeste inbertitzen duzuela azken finen kalidade hori ziurtatzeko. Bai, hori da. Osea, gure filosofia da hori, osea, nahi dugune da kalitatezko produktu bat lortu, ez? Ahalik eta modu naturalean, eta batez ere, pues hoixen, ez? Osasungarri izetia, azkenan eredu nagusia da guk hortik jaten dugule, guk gehonek ere, orden ez dugu jan bar gauz bet, pues guretako txarra dena, eta ez dugu saldu bar gauz bet guretako txarra dena, orden, pues hortaz aldaketa hauek iten nahitu gara, eta egeran, pues konten gaude. Ege da, pues badire aurrera pauso batzuk gehiago nahi dugun eman, baina, bueno, nik uste dut mantugunen pausoek eta gero, konten egoteko, pues, motivazioa edo, bueno, pues, arrazoia dugule, ez? Eta, bueno, bukatzeko ja salmenta zuzena iten duzue, bueno, ikuslentzako ere bai zer eskaintzen doindakoa baserrik kontsumitzaileek zer erosi dezakea? Pues momentu unten, salmenta zuzena momentu unten bakarrik egiten dugu haragiena, bildotxa haragiena, eta, bueno, pues bildotxa haragien normalean eskatzen dugune da, pues bildotxa osoa eskatzia, eta hortik aintzin, pues bezeroai uzten diot, ez? Bere elegitzia edo nola nahi duen pusketu egotia, edo laurdenka, edo erditik, edo, bueno, ja, gero batzuk logikokin, pues, bada jendia ez dakina etxean pusketzen o lo que sea, eta pues, txuletiak atraiak edoi, eta pues, hoi dena prestatzen da, hoi dena hiltegien prestatzen haute, eta dena pues, ongi bildue, ongi ontziratu eta hoi, pues, bezeroai saltzen diogu, eta hola izan izaten da, bai. Eta espero duzue honek seitzea, ez? Edo asmo berritzaile bat edo badaukezue? Bueno, pues asmo berritzailea, pues hau nitz buruten nahin bertze gauz, pues adibidez hoi da ez, esnia momentu unten, ardiek bildotxak antzan dugulek, deiztera pastan dugu. Eta, pues esni momentu unten industria saltzen dugu. Pues hor dago buruen, pues igual, noiz baitere, pues igual, pues zirkula pixket estia ez, edo pues bertan, prozesu bertan gelditzea, eta pues igual esnekiek, esnekietara edo pues, bideratzea, hortan gaude, baina bueno, momentuz, paralizetu behar dugu pixket, pues, denetako ez da denborik, eta batez ere, pues, dena familia batez ere pues, denbora behar du, eta bueno, momentuen, hola segitiko dugu. Bueno, esan bezala eskerrik asko nerea gurekin eotiatik gaur, eta bai etorkizun oso on bat opa dizu hemen xale batik. Esker mile. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, Sunbiara Muituga Arkaitz Bizentekin elkartzea lizun gaztategiri buruz hitzeitea. Eta, bueno, hasteko kontatu pixko bat noiz hasi zinetean eta ze helburukin gazta ekoizten modu honta. Bueno, aspalditik heldu da gauza, gurasok hasi ziren, ja orain dela ja 40 urte. Eta pixkot hori ez, gazta pixkot iten, batzut esnikin, gero erosten hasi ziren ere bai. Eta hola, eta pixkanaka, lehenbizko gaztandegi txiki bat nintzen, gero gaztandegi kozkor bat, autixigua. Eta hola, eta, bueno, bere segitute jubilatu diren arte, eta, bueno, ni aspaldi hasi nintzen ere bai, ja itxin hasi nintzen pixkot ere bai, eta, bueno, ja martxa hartzen, eta ja, dela urte batzutatik, ja itxean nago, baina, bueno, ja gurasoke ja erabat jubilatu dire, eta, bain ni nago, ja. Eta hasiera hori nolakoa izan zen? Hasiera hori, ni hori aurra nintzen, nahi zan bihoritzen, baina gurasok garrante gogorra, hasiera beti gogorrak izaten dire, eta pixkanaka, eta ikasten, eta hola, baina, gero ja behin martxa bat hartuta, egia beti da, azkenin sakrifizio bat eskatzen du lanbide bada, orduan beti da, ez, gogorra, baina azkenin egia martxa bat hartuta eta ja errexago dela, eta bai. No, zuk hartu zinun erabaki ere bai pixkat gehiago profesionalizatzekoa, eta horreke bai emantzi zuen Idiazabal izendapena lortzea, ez dakit badaukezon kontatzek pixkoan nola izan zen prozesu edo aldaketa hoi, igual kontsumo normal bat izatetik izendapena edukitzea. Bueno, gauza da, ni egiarran alde hortetik igual profesionalizatu, baina gehiago ardiekin. Nik gauza da, gurasoa bai Idiazabal sortu gabe zegolikan oainik, marka hasi zela gaztikin, gero sortu zelikan sartu ziren, horregatik bertze marka bat eskatu zuten sartzeko, eta horregatik marka baino gehiago duzkegu, nahiz eta gazta berdina den. Bino, gurasoei Idiazabalen sartu ziren orduzkero, ez? Eta, ni gauza da beti gustatu izan duzai, eta
nahi nun honekin segitu, nahiz eta ni basozain bezala lanean ibili naizen, bino hori, Artzai eskolara joan nintzen, Arantzazuko Artzai eskolara, eta handik etorri, eta pixkat gehien bat gurasoak beti izan dira ardi batzuk etxean, bino gurasoak gehien bat esne erosten zuten. Eta nik nera postu izan du da, etxeko hartalde hori bai hobetu eta hunditu eta hori, eta etxetik gehiago produzitu eta esne gutxi erosi. Esan dozu bai gazta diferentek dauzkezuela, orduan pentsatzen dut Idiazabal izendapen hori eukitzeko urratxe edo pauso batzuk eman behar izan zinutela araudi batzukin edo ze aldaketa suposatu zituen momentu horrek? Bueno, alde batetik Idiazabal sormarkak eskatzen dizu, zuk errantzun bezala ez, behartzuzu bete parametro batzuk, araudi batzuk, hori dena ez. Gauza da, bueno, hemen beti den gazta tipo hortako gazta da egiarran. Eta guk egiten duen gazta guztia, Idiazabal tipoko gazta da. Lo único bai daukagula marka bat Idiazabal gabe eta beste bat Idiazabalekin. Erran dizuten bezala, gurasoak gazteken hasi zirelako, Idiazabal sortu binelen tola. Baina, bueno, más o menos hori, Idiazabalen parametro hori bete behar dire, gainera nahiko zorrotzak izaten dire, baina, bueno, eta hortan gaude. Eta alde hortikan, guk ekoizten dugu Idiazabalen erran dezakegu bi variedadea direla gazta umatua eta naturala. Eta ze onure ekartzen dizkizu horre, pentsatzen kontsumitzaileengatik alde batetik baiet, ziurtatzeko nola bate kalidade hori eta zuentzako ekoizpeneako baiez? Bai, hori da, justo zuk erantzuna. Azkenin, nahiz eta gazta berdina den eta beti hemen konsumitu den gazta hori, hemengo jendea badaki ze gazta den, baina hemendik kanpora gehien bat, eta irekitzen den merkatu berri guztia azkenin Idiazabal sormarka edukitzeak ematen dio seguridadea bezala, ez? Eta badaki, kalitatezko produktua dela, eta hori orduan horre bai laguntzen dula azken finin, hori. Itzein dozu, bi variedade dauzkezuela ze motatako gaztak eskaintzen dituzue? Egu gure gazta, azkenin, ardi latxa esneakin indako gazta da, eta bai etxeko esneakin, eta bai erosten dugunakin, nahiz eta gutxi erosten dugu, baina. Eta gauza da, sortzen dugula, Idiazabal tipoko esne gordinekin egindako gazta, ez? Bino, gazta horren barruan, badire bi variedade bezala, bada naturala dena, beriola, gazta errantzaku, eta bertzea ahumatua, doketua erraten dena, dela hor esu egiten da, eta ketzen da, eta hori zen. Orduan, erran dezakegu bi variedade dauzkegula, hori zen, naturala eta ahumatua. Eta trebitzeza esatea ze berezitasun dauzken edo zerrek bereizten don zuen gazta, beste gaztetatik edo zerbait edo diferentea? Bueno, ez dakit egiarran gure gazta bereizten alde batetik, ne ustez nahiko regularra dela alde batetik, eta orduan mantentzen dula beti bai gusto bat eta bai hori ez, baita ere erran dezakegu madurazio hilabete batzuk nola dauzken beti tarte batin saltzen dugun, más o menos berdintxua da, ez? Alde horretatik hori, eta bertzetikan, bai badukela ere bai, ez da arron gazta fuertia, nahiko guri igual pixkoxoa ego den, bai badukela ardi gaztatoki hori, eta bai. Zuek bai intzinuen apostue zure eskutik nola bate hartalde hori azteko, ez dakit aldaketa hori nola izan duzen, esne gehiago ekoizteko azken finen, baina hori bai, aipatu dozu aurretik beste toki batetik lortzen zinuela esnea hori nola izatezen harreman hori? Bai, lehen beti izan dira ardi batzuk etxean, baina esne gehien erosten zen. Eta nire apostu izan zen, etxeko hartaldea hobetu, handitu, eta hortik gehiago ekoiztu ez, eta etxekoa, hori ez, etxekotik gehiago. Eta orduan apustu izan duzen, hartaldea pixkanaka handitzen joan, hobetzen ere bai, genetikoki, esne aldetik ere bai, eta pixkot hoxen ez. Gero baita ere lur gehiago hartutugu hemen inguruan, eta udako bazka, belarrak itxeko eta gauzak itxeko, eta etxekoa ere bai gehiago ekoiztu, hori zen, forrajea eta gauzaiek, ez? Eta orduan apostu, bai pixkot hori izan du da. Alde hortikan, guk instalazio zaharratugu, lehenko instalazioetan gabiltza hor, berriak egin nahi ere bai, baina hortxe gabiltza eta bauka bera lana, baina pixkanaka ari gara. Eta guantxe bertan ekoizpena egiten duzuna zuen hartaletik jasotako esnea da? Ez dena. Orain, parte handi bat bai, gaina gehien bat bain ben gurasoa jubilatu dela eta idea da, gazta gutxigo egiten nahi gara, etxekoa gehixio, etxeko esneakin arrantzako, baina erosten segitzen du baina ere bai. Gutxi, baina bastante gutxigo, baina
baina zerbait erosten dugu ben inguruko baserri batzu. Eta harreman hori nola izaten dezakit, badaukezon esatea inguruko ze baserritan edo erosten dituzuen zerta dedikatzen diene, bai igual zehazki zuen gaztategireko daude bideratuk? Egia erran da betitikan gurekin lanean dagoen jendea erran dezakegu, ez? Eta bai hemen Zunbilan baserri batetik, eta gero Iturenen bertze Dona Maria etxe bat, eta Iturenen beste 3. Hori, esplotazio txiki eta horietatik hartzen dugu esnea bai. Eta lehen gehiago geneuzkan, leku gehiagotan, eta bastan zerbait, baina hori jaztugu hartzen. Ez dakit, kontsumoare bai nik uste azten diela eta hobetzen azken finen izendapen horrek ematen duizuelako onure bat izaunek izateko, baina merkatu hori nora bideratzen da edo ze kontsumitzaiek izaten die zuen eskutan? Bai, gu, nola hain aspaldiko kontua den ja 40 urtetara doaie, azkenin ustez nahiko klientela fijo bat dugula eta aspaldikoa. Eta gehien bat guk hemen zonaldin bai, hemen herriin bertan, eta zonaldian gure gazta ezaguna eta hemen konsumitzen daunitz. Bino gero hemendik kanpora ere bai, erran dezakegu, azkenin zabaldu barra duzu ere bai pixkot. Eta hiritan, Euskal Herriko erran dezagun hiri nagusitan ere bai, Iruñan, Donostian, Bilbon, Gasteizen, eta ero kanpora ere bai, zerbait ere bai. Bino, nola teoria noain gutxigo produzitzeko idea dugun eta pixkot hori, kanpoko hiek igual alde batera utzi, eta gehiago hemengoan zentratu eta... Eta oroar ikusten dozo joera ona daukela zuen produktu horrek, edo saltzen duzuela, ikusten duzue, edo guain esan dozu egualeko izpena pixkoat jetxi behar duzuela eta kalidadea gehiago bermatu eta ziurtatu, ez dakit nola ikusten dozon zuen egoera? Hori kalidadena berdintxu, guk lehengo hori segituko dugu más o menos, lehengo sistemak inta dena. Gauza gutxiko, gehien bat produzioa jaiztena da, lan gutxixio egiteko eta pixko lasaixio ibiltzeko. Egunero gaztein barrin begunetik gaztain eta hori da idea. Orduan pixko gehien bat jaiztena da horregatik. Kalidadea lehendik ere más o menos heldu da, orduan bino hoixen, orduan hori da gure joera. Baina sektorea berazuk esan dezakezu ongi ikusten dozola joera on baten eta etorkizure behide bai ongi seituko dola ikusten dozola? Etorkizuna nahiko gaizki dago. Orokorrean uste lehen sektorean hori bakigu denak. Alde batetik ustez problemika handina relebo falta dela, ez dago hori. Ez da erakargarria ustez gaur egungo gaztendako, ez da zera bokazioz erran dezakegu gustatzen zaizula hori. Zaila da kontutan hartuz, ezin da konpetitu beste lekutako ordutegikin, ez jornalakin, ez azkenen gustatu behar zaizu honetan eritzeka. Gauza ustez kondizioi pixkot hobetzen bat ziren eta hori dena, igual pixkot jende gehiago animatuko zela. Hoi alde batetik, gure sektoren, partikulekin ustez, kasiko bena, ardi esne sektorea egonen da nire idurin. Azkenen, lan handi bat dulako atzetik, baina baita eren ustez geixio ematen dulako. Eta neurrik orduan, ez dakitu dauzkezon, esateek zure ustezten neurri hartu beharko lieken, edo jobetzeko azken finen? Zaila da, hori, zaila, ere ez da zaila, azkenin, erran dezagun, ekoizten duguna, pagatzea balio duna azken finen, ez? Azkenin egera ekoizten prezio batzutan eta egera saltzen prezio batzutan, ez dizula azkenen bizitzeko ematen, horregatik azkenen nahiko justu ez. Berez gehiago baliote produktu hauek, eta ustez, gauza bere prezioa pagatu ezkero, egitazko prezioa, eta ez kostuen azpitik hori dena, ustez, hori izango zen importantena, eta ero bertzaletik, oitikan, ustez, beti ere betiko ez administrazio aldetikan, hori, gauzak zaildu beharrean, zera nahiz eta erratu duten gauzak errestu behar direl, errestu dituztela eta gauza, baina azkenean beti badago burokrazia aldetik, egal guzien aldetik, beti badago gero eta paper bat gehiago inbarra, gero eta komplikazioa gehiago, eta orduan gauzak noste simplifikatu. Gauzak simplifikatu eta hoxen. Arrazo guzti dut ez Arkaitz, eskerrik asko gaurkoan gurekin eotiatik eta itzoke bai ikenduen edo lortzen duen zuk esan duzun etorkizun hobeo lortzea. Denantzako. Eskerrik asko. Zori, eskerrik asko. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.
Lesakara etorri gagoen Xixo Aiestaranekin elkartza hemen Gardel Soron, berak aguakate ekologikoak ekoizten ditu hemen Nafarroan lehenbizikoa izan zen, eta bueno, Xixo, hasteko nolatan okorritu zitzizun hemen olako plantazio bat aguakatena jartzea? Bueno, hemen terreno pilaka badago, eta ondo nintzen behira dena, pistatxo, matxa, dentikan, eta azkenean aguakate hori ikusten nun Galizien tarizera jartzen, minio Galizia mikroklimat hori, eta arrautu nun plantazione bat Asturiasan. Eta joan ginen ikusterat hori, eta hor ja animatu nintzen, eta Asturiasko klima, eta hau, más o menos, igualtsua da, eta horregatik hasi ginen hortan. Beraz, Bai. hazik hortik ekarri zinuzen, honea. Ez, planta gehien aldu da Malagatik. Bai, handikan ekarri, eta bai, Asturiasan, bueno, jeurek hartzaldi zute, minio Malagatik ekartzen dute planta gehiena. Bai. Eta ze asmokin entzinun plantazio hau? Bueno, ez dakit, plantan asuntuat hori gustatzen zait, eta pues, hemen hori gaztaina patu nitun, dentikan, eta, bueno, pues, aguakate, pues, bueno, modan dago, eta ongi ordaintzen dute, eta orduan, pues, bueno, saiakera genuen, eta minio, bueno, kostatzen da pila bat, Pila bat. Ikusten di orain plantak, minio, ostia, 4 urte, igual patu ditut 1000 planta, eta dire hemen 300 bizirikan, así que ni alturi nago 200 metrotan, eta hemen izotza hiltzen ditu planta honitz. Bai. Zenbat hektarea dauzkezo plantazio zuetek? Hau nun, hau hemen hektare bat hola zaen da, eta hor bian ere dena. Mino hor lehen urtin karrilan eintzean ostean izotza, eta hil ziren dena. Hor banitun igual 200 planta, eta hil ziren gehienak. Bai, bai. Bueno, zailtasun bat dauke galaztik jendezolako gehien bat temperaturek berez ez delako hemengo produktue, eta horregatik bai, bueno, plantazioak igual galtzen joan die guain, zenbateko galtzea eman da edo zenbat dauzkezo guain, konparatuz Oain zain hemen hasierarekin. hori 300 bat, hola, aurten ere, bueno, lehen urtine patu nitun, aurten ere bai, eta hemen hasieratikan 300 patu nitun, mino lehen bizikutikan zain die 120 hola. Gaineko denak hil, aldatu, berriz hil, lehenbiziko 2 urtetan du arazoa izotzakin. Ja gero 2 urte pasatzen baldin baitu, ja ok ez dut aurten tapatu eta hause, eta bueno, pixkoa tosto batzuk eta hori izotzen dira, minio ahontzen dute plantak. Bai. Kontatu dezakezu pixkoan nola den ekoizpen honen prozesu, igual jende askok, bueno, arrotza denez pixkoat guretzako jende askok ez daki temperaturek zatik galazten dona inbeste, edo bueno, ekoizpena oro har. Bai, bueno, hemen plantako dute, hori, bueno, Malagan dute arazua ura ez dutela, hemen sobera ura. Eta orduan atein zaio onjo bat fitoktora eta hiltzen dizu planta. Eta gero bertzia da izotza bilatu behar duzu bariedade bat heldu dela Mexikotikan ahontzen duna hotza, eta bertze lekutikan ekartzen baldin baduzu plantak hiltzen dire segidan. Eta hok ahontzen dute, minio, karo, hemen lehen urtin arratseko 10etan ja nituen ja -2,8. Gero 4 terdi hola ondu zen bajo zero, eta argitzerakun oraindikan 2 terdi bajo zero. Ordu asko zien eta hiltzean planta pil bat. Orduan holko egun bat etortzia nahiko da arazu izateko. Eta zailtasun horren aurren zer indozo? Claro, bizik mantentzeko. Bueno, pues aurten hori, basura bolsak, eta egun hortan ikusizkero heldu dela izotza, pues basura bolsa bota, minio, kontaktuan dago, ostoak eta hori ikusten die marroitu, minio benpin planta ongi dago, hori ostoak hori botako ditu, eta berriz ere biztuko da planta. Minio eske, ez badizu patzen hiltzen dizu dena. Erretzen dizu, izotzak atitzen dio ura plantari, eta gelditzen die belbeltzak ematen du erretu zula plantak. Nautarran, erretzen dizu, izotzak erre egiten du. Eta, bueno, hori, eta batzuk salbatu ziren, eta hortzen gabiltza, peleian. Bai. Esan bezala, bueno, zailtasun oik on badi ere, bueno, ekoizten bate bai lortu dozo, eta etekin bat atea dozo, esan dezakezo ona izan dela lortutako etekin hoi? Momentun ez. Ok dute ja, abuztu nien dute 4 urte plantakok, badire politak tori, minio, ostia, kostatzen da pila bat. Hor zenbait lekutan itxaso nibelean, eta hori, igual ja 2 urtekin jasitzen dira aguakatek ematen. Minio, hemen, ateitzen den planta ateriko dago gorgua, minio,
Ez, momentun etekina duze, ordu pil bat sartu, planta pil bat ekarri, gastu asko, eta momentun aurten 2 aguakate banitun. Hori da, aurten uste du ja gehiago zanen dela, benpin jendia probatzeko emateko lagunakeri eta hori, zanen dela, momentu. Erraten dute, 6-7 urte behar dula aguakate arbol bat. Pasa, jendia, jode, 3 urte eta ez dik eman, ja, pasak sagar arbol bat. Aber, 3 urte ze sagarra biltzen duken, ez? Eta hau gaina ez dela hemengoa, pues, pazientzia behar da. Ezin dela 2 urtekin ja, benga, aguakate biltzen. Hori kuento bada. Denbora behar da iguale bai salmenta hoi lortzeko. Gero, bai, denbora behar da, eta gero salmentan arazoa ez dago. Nauterran jendia ja deika, dendatik, ez dakize, denak nahi dute erosi, arazo da ez dagoela aguakaterik. Hori da, salmentat hori ez da, behar du, planta behar du bere denbora egiteko, eta bigarren urtin, lehenbizik urtin kendu behar duzu lorea. Gero bigarrenin aguakate kendu behar duzu planta egiteko. Eta ja 3. utzi, eta 4. bilu. Eta aber zenbat baden hemen. Ikitzanen dela, inen da, nozpatxere pazientzia eta hori behar da. Orduan momentuz nora batxe bideratu dozo salmenta hoi? Salmenta ez dut bideratu deusere, ez dagola, badu lagun bat baduna, eta deikari zaio dendatikan, eta hori erosten diotela aguakatea. Saltzeko ez da arazori izanen, hori garbi. Hemengo aguakatea gainera Malagatik etorritako badugu bizkaitar lagun bat, gu 2 urte leheno hasila, eta Malagako jendia planta saltzen dion aprobatu du horko aguakate, eta erraten du Malagako hobia dela hemengo aguakate. Eta han dena riego da, hemen urila sobran du, eta aguakatea hitzona atitzen dela. Orduan, zuk uste dozo ingurumen honek bai launtzen dola igual kalidade hobe bat lortzea? Bai, urila zu baratzean ez da gauz berdina regatu, o goitikan heldu den ura hori nabaitzen da pila bat. Bai. Egitazkoa, azkenen egitazko zerbait ematen dolako ez, klima honek? Ba, hemen lurra ona dugu, handute lurra kaskarra eta gainera astin 3 aldiz regatu barra, eta han hauniz botikan podorez. Iten dute arbolat hori, hemen nik ez diot hori gorotza pixko bat, eta gainikun ez diot deuse eman. Hori kisua botanion, kisua pH bajua dut, eta kisua botanion, eta gainikun gorotza 2 aldiz urtin, eta gainikun ez dute deusere. Eta urila sobera. Mino beti ez duzu konpatu bar urila o regatu. Ez da, hobia da urila eta hori, bai. Bai, azken finean bai industria guzik nola bate ekedin iken ditu inguru giro honek, eta zer esanik ez bai ekologikoan izendapen hori lortu zinen ez dakit zer suposatzen duen zailtasunon aurren bai olako rekonozimentu bat bezala ukitzea. Ekologikoa da azkenin, nire ez dut niz jan aguakate, hasiko naiz jaten, eta hori, eta nahi godu ni benpin, ez dakit, hobia jan eta hori, eta kiwi dun tipo batekin ondu naiz, bera badu 2008-tikan hori ekologiko, eta erraten dira gauz berdina dela. Eta saltzeko orduan, beti igual euro bat kilua gehiago, lan berdina inta, bai, egiten alduzu saldu garestixio, gainikun ez da hori, gauza garbi. Lehenai bai aipatu dozu beste fruitu batzuk dauzkezola, adibidez, gaztainondoak dauzkezola, aguakatez aparte kontatu pixko bat zer daukezon hemen bai? Bai, hor jarri nituen 80 planta hori, gaztaina, gero aurten ekarri ditut hori, planta batzukan bian aguakate 2 aldiz jarri eta ez dira funtzionatu, eta orduan ekarri nituen naranjoak, mandarinuk, limoneruak, gero badago kunkuat, naranja txina ditze duteola, naranja txiki bat bezala, eta gero han zoko hartan errantziaten txarra zela, hori baguada delakoz, nik uste zan, arbol tartean eta hori ongizagola aguakate, horma izotza da ura bezala. Zu balde bat ura botatzen balde zura, gelditzen gaizu han, eta izotza igual. Erraten ziaten, haunitzo bia zela, hor jarri aguakatek, ez han jarri. Eta orduan harinitzen behira badago hori intzaur mota bat pekano deitzen zaiona, eta igualan hori gauntzen dute 15 bajo zerot hori, eta pekano arbol batzuk ekarri hor jartzeko. Gauz
pixkoa difentiak, eske sagarra, hemengo sagarra jarri eta hori, eta ez dakit, pixko zerbait gauzak difentiak ari naiz behira. Horixe. Kusteu proiektzio bat dozola bai, eta bueno, azken finen gustoz egiten dozun zerbait Bai. delako ez, azken finen. Bai, gauzak hori, eske ez dakit, hemen uzten duzu belasuak azindantzat eta hori, eta horrek ez dizu ematen dauz, zerbait jartzen malden duzu, igual, espentza badugu zerbait biltzeko, eta orduan, pues bueno, saiatu, eta igual lau gauzari emanzkero, pues igual bakarra bat ateiko da ongi. Aguakateri dena emanzkero, pues igual espazaizu ongi ateitzen, variedade pixko bat izatia, eta zu naranjak mandarin hori, mandarina ona daude, eta legaldin zunbilan ondo ditzen, arbol bat bete-betia naranja, zemantzian lau naranja, eta erratizute balentziku direla, eta sinesten. Naranja ikarri ona, orduan, hostia, teri, eta naranja baiatia zure itxin, pues, gauz polita dela. Eskerrik asko kontatu dozun guztingatik, eta igual kontzientzia jaukitzea, hemen bai bertan inditezkela gutzako arrotzagoak dien gauza ere bai, eta bueno, bukatuko ja saioa zure mandarina goxoa probatuz, eta zure hitzek eskertuz. Eskerrik asko. Vale, venga, bai, zueri. Bueno, hauxe izan du dena, eskerrik asko berriz ikusteatik, eta badakizu heldu den asten gauza gaiokin etorriko gara. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.